Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, iraiak 22 dugu gaurkoan ostirala, egun ezagun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan Ainoa ez da etorri magazinera, baina hala ere magazinaren lehenengo zatian arlo guztiak izanen ditugu, besteak beste efemerideak, egunkarietako azalak, lerroburuak, agenda, albisteak eta egunero egin ohi ditugunak. Eguraldia baita ere izanen dugu. Beraz, has gaitezen. Iraiak 22 dugu gaurkoan ostirala, ikus dezagun egun honekin zenolako efemerideak dauzkagun gaurkoan. Egun honekin baina 1682. urtean, Estatu Batuetan Salem herriko sorginkeria prozesuaren azkenengo biktimak urkatu zituzten. Hortik aurrera, zehatz-mehatz 1683ko maiatzera arte, epaiketekin jarraitu zen, baina ez zuten inor gehiago erail. Eta bestalde, duela ez hainbeste urte, 1928. urtean, Alexander Fleming zientzialariak penizilina aurkitu zuen. Oporretara joan zen, eta bere laborategian bakterio kultiboak zituzten Petri plakak jasotzea ahaztu zuen. Itzuli zenean, plaketetan onddo baten hazkuntza eman zela eta inguruan bakterioen hazkuntza eragozten zuen sustantzia bat zegoela ikusi zuen. Penizilina zen horixe. Ikus ditzagun eguneko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainoa, arratsaldeon Larrai, zeuen sindikat gaurko ostiral honetan dauden albisteak. Ostiral honetako albisteekin hasteko Kataluniako auzia hizpide dugu. Nafarroako parlamentuak gogoratu du Katalunian bertan gertatzen ari dena. Honen inguruko bi adierazpen instituzional onartu dituzte, geroa bai EH Bildu aldugu eta ezkerraren aldeko botekin. Urriaren 20 eskatuko dituzte kan auziko ikerketa batzordeko agerraldiak. Bertzalde lapurtutako aurren aferen egindako lana aitortu diote Joseba Zelazari. Bihar emanen diote saria Madrilen bertan. Euskarak Nafarroan izan duen presentzia ikusi eta ikasteko Navarrorun izaneko erakusketa aurkeztu dute. Eta bi emakume ospitalera eraman dituzte Iruñeko etxebizitza batean piztutako sua dela eta. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak. Iraiaren 29an Zabalgunean lurralde artistik izenena ensanche landuiten beste edizio batekin. Eta asteburuari begira jarriko gara, euskaraz bizi nahi dut herri lasterketa izanera bihar goizan Iruñan, San Fermin txiki jaiaren baitan ospatuko da lasterketa. Eta albisteekin bukatzeko musika beltza ardatz izanen duen beltza weekend jaialdiaren lehen edizio ospatuko da heldudan asteburuan. Gaur egin dute jaialdiaren aurkezpena prentsaurrekoan. Mila esker Aitziber Iturria, eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik ongi pasa asteburua, eta oraingoan egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario Navarra egunkaria. Hauxe dio gaurkoan Diario Navarra egunkariak lerroburu nagusian, Generalitateak erresistentzia jarri du erreferenduma egitea ezinezkoa dela onartzeko. Oriol Junquerasek adierazi du kolpe judizialak galdeketan aldaketak sor litzakela, eta UPN, PSOE eta PPek Nafarroan Barkosi legea betetzen ez dutenak babestea aurpegiratu diote. Kataluniarekin zerikusia duen argazkia dugu gaurkoan, Guardia Zibilaren kotxe bat hortxe ageri zaigu manifestari zinguratuta, holaxe dio lerroburuak barne ministeritzak mosoen pasibitateaz kexu da. Bukatzeko beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik Alzheimerraren inguruko bizipenen erreportaia dakarte gaurkoan Diario Navarra egunkarian, eta bukatzeko kirol kontuak Miguel Diaz osasunako jokalariari elkarrizketa egin diote gaurkoan, eta hauxe diote bere adierazpenek, osasunarekin debutatzea amets bat da. Eta nola ez, aste honetan bezala Diario Noticias egunkarian ere Katalunia protagonista nagusi, lerroburu nagusian hauxe dugu,
Kataluniako gobernuak bere planarekin aurrera jarraitzen du eta urriaren batean non bozkatu daiteken argitaratu du. Hauteslekuetako kokapena jakiteko web orrialdea martxan da, Puigdemontek arrisku plan bat daukala adierazi du erreferenduma bermatzeko. Aldaketaren indarrek estatuaren jarrera gaitzetsi egin dute. Bestalde, lerroburu txikiago batean, PP eta iruzurra berriz ere, izan ere PPek diruzaina auzipetu dute finantziazio ilegalagatik. Gaurko argazkiko protagonistak Nafarroako bi adineko pertsona ditugu, elkarrekin Alzheimerraren aurka, hortxe bi protagonistak. 10.000 pertsonek dute gaur egun gaixotasuna Nafarroan eta barrualdean informazio gehiago izanen duzue. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin, lerroburua hauxe dio gaurkoan argazki handi batez lagunduta, Kataluniak badu non bozkatu urriaren batean, Carles Puigdemontek hauteslekuen kokapena hedatu egin du sare sozial baten bidez, atxilotuen askatasuna eskatuz, oraindikan ere jendeak kalean jarraitzen du Katalunian protestatzen, eta protesta horietako irudi bat daukagu gaurkoan gara egunkarian, nahiko tamainu handian. Bestalde, etxerako bueltan Urkulluren hipotesi konfederalari inork ez dio bideragarritasunik ikusten. EH Bilduk bilateraltasunagatik galdetu dio estatuak tropa Kataluniara bidaltzen dituen bitartean. Bukatzeko beste bi kontu, kronika bat Frantziaren ingurukoa, hauxe dio lerroburuak Macronen lan erreformaren aurka Baionatik Hendaiara. Eta amaitzeko PPek dirua erabili nahi du erreferenduma eragozteko. Eta berri egunkariari dagokionez gaurkoan hauxe dio azalak, lerroburuak argazki handi batez lagunduta Urkullurekin hor protagonista bezala, Madrilekin adostua nahi du estatusa, Urkullu aldebikotasuna eta akordioa defenditu ditu, bide gisa Euskal Nazioaren berezitasunak eta erabakitzeko eskubidea aitortuko dituen estatus bat lortzeko. Demokrazia edo Espainia aukeratzeko esan dio EH Bildu alderdiak. Beko aldean Katalunia dugu protagonista nagusi argazki batez ere lagunduta, jakinarazi dute non bozkatu, Kataluniako gobernuak webgune batean esplikatuko die, herritarrei urriaren batean non eman behar duten bozka. Eta bukatzeko, azken albiste bat emanen dizuegu, lehen mailako arretako medikuen lan baldintza gogorrak salatu dituzte. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak denda kate handiek irabaziak izaten segitzen dute saltoki txikien kaltetarako. Bestalde, lapurtutako aurren aferan egindako lana aitortu diote Joseba Ezeolazari, zorionak hemendik, eta bukatzeko Iruñan turismo jasangarria sustatzeko plan estrategikoa garatu du udalak. Eta agenda kontuekin aurrera eginen dugu oraingoan, ikus dezagun datozen egunetan ze plan egin ditzakegun Iruña aldean. Europako mugikortasunaren astea ospatzen ari da Iruñean, bizikleta irteera izanen da gaur bertan, Zezen plazako txirrindula aparkalekutik arratsaldeko 6etan. Bestalde, anaitasunaren jaiak ospatzen ari dira Uharten, egun osoan zehar egitarau zabala izanen duzue. Eta bestalde, Uhartenez bakarrik Iruñean ere San Fermin txikita ospatuko da asteburu honetan, Alde Zarrean izanen dira ekitaldi gehienak ostiraletik igandera. Eta bestalde, gaur bertan Takoma taldearen kontzertua izanen da Burgoen plazan, arratsaldeko 8etan, eta antolatzailea Zentral Cafe antzokia da. Bestalde, Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren kontzertua izanen duzue gaur bertan, Baluarte jauregian, arratsaldeko 8etan. Eta Leonard Cohenen kontzertu omenaldia ikusteko aukera ere izanen duzue Atarrabiako kulturetxean gaur arratsaldeko 8etan. Enklabe kontzertua ere ikusteko aukera La Carbonera tabernan izanen da gaurkoan gaueko 10:30.
Eta musika kontuekin aurrera eginez, larunbatean ere Urakuan Nafarroako musika garaikidearen jaialdia izanen duzu Baluarte jauregian, arratsaldeko 8etan 10 eurotan. Eta musika ez da etengo asteburu honetan, izan ere La Pamplonesaren kontzertua izango duzu ikusgai Iruñeko Gazteluko plazan, larunbatean bertan, arratsaldeko 8etan. Larunbatean eta igandean antzez lan bat ikusteko aukera La Tabernera del Puerto, Gaiarre antzokian izanen da hitzordua arratsaldeko 7etan. Iraiak 22 dugu gaurkoan ostirale ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Albiste guztien aurretik esan beharra dago. Asteburu honetan San Fermin txikito dugula, beraz, horren ondotik, denda eta ostalarien eskutik zabalgunea lurralde artistikoa izanen da iraiaren 29an, ostiralarekin Ensanche Lanuit beste edizio batean. Iruñeko udalak eta Ensanche area komertzialek antolatu dute jai giroko jarduera hau zabalgunean aisialdia eta erosketak bultzatzeko asmoz. Bestalde, abian da Iruñeko udalerrian herritar musulmanendako ehorzketa zerbitzua gainerako herritarrei eskaintzen zaizkien baldintza berdinetan emango da zerbitzua, salbu eta ehorzketen orientazioari dagokionez. Bestalde, Iruñeko erraldoi eta buruondien konpartsa San Fermin txikiton aterako da, honetaz gain ere dianak ezpata dantza, besteak beste izanen dira. Eta Iruñeko udalak eraso sexisten aurkako informazio bulego bat jarriko du Mercaderes kalean, gaur goizan hasi eta astelehen arte zerbitzua eskainiko da San Fermin txikiton zehar. Bestalde, San Gregorioko LGTBI arrotu zentroan aholkularitza juridiko zerbitzua eskainiko da gaurtik aurrera. Eta gizonei zuzendutako sukaldaritza eta plantxa ikastaroetan izen emateko epea larunbat arte irekita egonen da. Bestalde, asteburu honetako festak kontuan hartuz 17 ostalarik berriz erabiltzeko edalontzeak izanen dituzte asteburu honetan Nabarreriako Burgoan. Eta aurrera egin dezagun ostiralero egiten dugun moduan lehenik eta behin Atarrabiarekin. Mindfulness ikastaroa jarri da abian emakumeentzat Atarrabian, ikastaroa astelehenetan emanen da urriaren 20tik azaroaren 20ra, arratsaldeko 4etatik aurrera kulturetxean. 10 euro balio ditu ikastaroak eta 012 telefonoan eman behar da izena, irailaren 15etik urriaren 6ra. Bestalde, asteburu honetan hainbat kontu izanen dira Atarrabia iraunkorragoa izateko asmoarekin, larunbat honetan Atarrabia gosearen aurka cross solidaria izanen da eta igandean berriz Ezkaba Txiki mendiaren lehenengo eguna. Eta besta jira, 22. argazki lehiaketari dagokionez, argazkiak Atarrabiako kulturetxean aurkeztu daitezke, urriaren 9tik azaroaren 10 arte. Eta Atarrabiako guraso eskolan izen emateko aukera ere badaukazue, irailaren 18tik 22ra kulturetxean egin behar da, arratsaldeko 4etatik 9etara. Eta gazte bizi aisialdi programari dagokionez, antzerkia, herri kirolak, zumba eta begirale ikastaroa izanen dira besteak beste, izen ematea irekita dago eta ikastaroak urrian hasiko dira. Eta bestelako kontuekin aurrera eginez, etxe bizitzarloko aholkularitza zerbitzua ere abian da Atarrabian, bulego udaletxean kokaturik dago eta zabalik egonen da hil bakoitzeko azken ostiralean, goizeko 9etatik ordu batetara. Eta diru laguntza deialdiei dagokionez euskarazko udalekuetan parte hartzen dutenentzat, eskabideak irailaren 11tik 29ra bitarte aurkeztuko dira Atarrabiako udalaren erregistro orokorrean. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera, establezimenduetako errotuluetan euskara erabiltzeko diru laguntza deialdia argitaratu du Zizur Nagusiko udalak. Eta amaitzeko euskara ikasteko diru laguntzen deialdia ere izanen da Zizur Nagusiko udalean, eskabideak aurkezteko epearen xehetasunak udal web orrialdean.